Gizaburuagak iragan diztiratzuaren astarnak daukaz eta agerikoa da bengoleatarren egina eta alegina. Euren izeneko arrizko zubian be, bada harlanduzko irudi bat bengoleatarren jabetza mugarritzeko. Presagintzari jagoko natalean, gure jakitun ospetsuaren ekarria erabagigarria izan zen. Ordurarteko erromatar eustorma laulauen aurrean, arkusko eta kontrahormazko presak ezarri zituan da. Sasoiaretan, gravitate presak egiten ziren, eta Pedro Bernardok horrekin konparetan zituan bere arkusko eta kontrahormazkoak. Uraren oldarrari eusteko gogorragoak eta iraunkorragoak zirelata. Gure presak beste apaino seguruagoak, trinkoagoak eta egiteko merkeagoak dira. Ibaiaren ibilgua txikia danean nahikoa da arku bat, eta handia danean 2, 3, 4 zein 5 arku egiteko aukera dago. Larizoletakoa, edo errotabarri, teoria horren eredu garbia da. Larizaurre edo errotazar, aurretiaz ibaian gora eginiko errota da, bere gehigarrita guzti. Alea erosoago zelan zehetu eta eo jakiteko aukera bikaina. Gaur egun, errota ondarrapaino ez dira geratzen, hemengo presa Larizoleta egin zanean zikinkeriaz bete eta ostean galdutzat jozan da. Marrazki argigarri honetan ondo ikusten da, errota eta presa, alkarren ondoan egin beharrean, antepara bidez biak bata bestearen gandik aldendu eskero, uraren oldarra biziagoa dala eta holan indarra handiagoa lortzen dala. Ibetako presa, Aurestin, egikera irregularrekoa izan arren, Larizoletakoaren teknika berberakaz eginda dago, barriztatzeran interesgarri baten ostean. Eta bere neurri txikian, antepararen egitekoa erakutziko deusku. Ura, anteparatik ubidean zehar helduko da errotara, eta bitartez bitarte errotako beheko harriari eragingo deutzo, indar birakaria sorturik. Gaur egun be badira ondino, naizta erabiliez, era horretara egindako errotak. Pedro Bernardoren bizitza eta lanak aitatzerakoan, ezin dugu zahaztu haren lorpen handiak. Labur esateko, Pedro Bernardok burua etorkizunean jarrita landu eban bere sasoia. Zuhurtzia handiz, asmoz eta jakitez, gogoz eta ekimenez. Ego Euskal Herrian, modernidadearen haize barriei jateak edegi eta zubiak eginda. Lea ibaiak, antxinako itzal handiaz gainera, badauka beste ikusalderipe. Ibilbidean hainbat zubi ikusgarri agertuko dira gure begien aurrean. Antzior, Aurestin, 17. eta 18. mendeetan egiten zirenen eredu dugu. Handabideko zubia da, hildakoak, handetan, baserritik hilobira eroateko bidea. Pontorroiko zubi hau, egoera hobean dago. Hemen, ezagun dira bai hormetan bai lurrean, burdinoletako zepa-harriak. Zubiaren ertzbiak, zubiburua baino zabalagoak dira eta holan turuta antza hartzen dau. Munitibarko zubibarrikpe, antzeko egikera dauka. Erdiaroko ardo eta arrain ibilbide zaharretako bat hemendik joian. Honek, Durangoruntz egiten dau, gero, Urkiolan zehar Gasteizera joateko, handik Errioxara eta azkenik Gaztelara. Orain arte, Lea ibarraren ibili luzeko iraganaren zertzelada batzu baino ez dugu zizentau, eta hemendik aurrera, etorkizuneko jauzirako zubia aitatzea jagoku. Zubi horren oinarrietan dudabarik, Bengolako energia alternatiboen ganeko parke tematikoa jarri beharra dago. Gerrikaizko Andramari ondoan dago egitasmo osoaren giltzarria. Lea ibarrak eskuarte guztiak jarri ditu egitasmo honetan, mankomunazgo aurretik dauela, etorkizunerako giltzarri izango dan ziurtasunez. Komentatu dan moduan, eraman gendunien mankomunidadera Bengolako proiektuaren idea hau, hasiera baten ontzat hartu zen, baina bertan sortu gendu zen batzarrak, bai teknikari mailan, bai komisio mailan, ikusten zen agian, parke tematiko utza izan beharrean, zeuzer ambiziosoa izan behar zala proiektu hau, ez? Eurek esaten eben, izan beharko leukela leku bat, batuko dauezena, alde batetik bera, Bengolako entorno naturala, bestaldetik izan da gizela gauza atraktibo bat kulturalki,
osio mailan bebai, esaldi mailan bebai, eta neurri batean movimentu emongo dotzona bai udaletxeko inguru honeri, munitibarko inguru honeri, bai mankomunidadeko edo Lea Ibarrako inguru honeri, ez? Orduan proiektu egin gendun 3 subfasetan edo 3 azpifasetan banatu. Alde batetik, bera urbanizazioa, bai? Bestalde, parke tematikoaren oinarria du izango zen edifizioa, bertan, aulak eta sartzeko, eta bestalde gero, plaka solarrak edo plaka area fotovoltaikoa jaungo zen gune hori. Diseinatzeko eta ikusirek apurtxu bat, emon behar jakola gauza moderno edo, gauza ezberdintasun hori emon behar jakola parke honeri, ipini ginen kontaktuan, edo, beto esan da, mankomuniadeko teknikariak ipini zen kontaktuan, Jose Angelu Beruaga, Berton Munitibarko eskultoriarekin, tamalez, eskultori hau Berton baino kanpoan ezagunagoa da. Eta, berak egin dau beharra ingenieru eta arkitektu talde bategaz. Eta atara daulako gauza kurioso bat, urbanizazio mailan dago estoke batzuk, modernue, karakteristikak diferentik direzenak beste leku batzuetatik, ez? Eta ja, nik usteot, kumbre izan dela, zubi horren diseinua, ez? Zubi bat dago, Bengolan ipini dugu zubi bat, burdinezkoa da, 12-15 tonela inguru bisatzen dauz, eta hori izango dela uste honik Bengolako produktua saltzen lagunduko dozkun atea. V eskultorearen lan hau, nondik begiratzen jakon, zubi eskultura dugu edota eskultura zubia. Izatez, kutxa luzenga baten itxurakoa da, baina zubilana ondo beteteaz ganera, eder lanabe egiten dau, eta holan, bere erabilgarritasuna artelanean urtzen da. Alandaze, lan barritzailea ez ezik, gaur egungo euskal eskulturgintzaren espilu be bada. Korten altzairu xaflas egindakoa da. 12 metro luzeran, 4 zabaleran eta 3,7 altueran. Xaflak 20 milimetro sendo dira eta ertzak leunduta daukaz. Oinarrian, altzairuzkoa B2 daukaz euskarri, T bikotxean edo arima bikotxagaz. Holan, zubiaren oinarriak sendotasun handia hartzen dau. Zeharkako junturak jositalez dagoz. 36 zuloetatik altzairuzko kablearia doa, 4 kable, 26 milimetro sendo eta 15 metro luzerakoak. Horrela, joskura estetikoa emoten jake zubiko altzairu xaflei. Bengolan jarritako zubi eskultura honek, esangura eta ikutu berezia emongo deutzo egitasmo osoari, energia berriztagarrien ganeko egitasmoa guztiz amaitzen danean. Bizkaiko Foru Aldundiko ingurugiro sailak, ia 4 milioi euroko dirutza jarri dau Bengolan, aurrekontu osoaren 175. Lea ibilbidea barriztetea be barruan dala. Mankomunazgoak bere aldetik, 600.000 euro jartea aurre ikusita dauka energia alternatiboen parke tematikoko lehenengo fasea burutzeko, eta gune berean materia ikertzeko toki bat egiteko. Horko eraikuntza nagusia, solairu bikoa izango da, eta sistemarik modernoenekin hornitua. Erakusketa aretoa, batzar aretoa, erabilera anitzeko gela, eta beste aukera asko.